Lagun maiteak ongi etorri nagore gore neusera 176. Lasfalini nada, nada credita. Asteburu hau ez da nahi bezain celebrea izan. Jeixi eta zerbitzaria Iruñara gindoa zela daliken festana prohibida taldearekin batera aritzera. Barbara eta Kapritxosi gure lankideek emanaldia bertan behera utzi behar izan zuten. Bi pertsona bakarrik joan baitziren, zoragarriak bai, baina bi bakarrik. 20 urtean, irutan bakarrik utzi behar izan dugu bertan behera jende faltagatik, noizbait laugarrena izan behar zuen. Eskaitzazue bakarrik utzi porfa please. Lasfalini nada. Ala ere, Iruñean pozpozik egon ginen ankarteekin, gure debekatuarekin berriro bat egin eta estreia handiarekin agertokia partekatu genuelako. Eskerrik asko Pablito misengatik. Merezi dut. Lasfalini nada. Eta ostiraleko badurakeko hondamenditik urrun, igandean, zazpikaleetan, edabe mirakulutsua izan zen. Eta berriro aurkitu gintuen entzule lotxagabeekin. Mila esker zazpi ez dakizue zein zoriontsu egiten gaitu zuen igandero zuekin gaudenean. Lasfalini nada. Norakoa zen eta nondik atozen jakin nahi baduzu, bisitatu gure webgunea. Lasfalini.com. Begiratu Lasfalini agenda maitea. Ostiral honetan, 23:00 itzuliko gara badulakera. Gure iraunkortasun eta iraunkortasun guztiarekin. Espero dugu gure gorputz sexiek eta barruko edertasunek erakarriko zaituztetela. Pozik hartuko zaituztegu lagunak. Gainera, 360 euroko potoa uzuen zain dago. Asteburu honetan Madrilera joango gara. Azarte aretora, bi emanalditan, maiatzaren 25ean, 22-30ean, eta maiatzaren 26ean, 13:00. Gainera, zurrumurruen arabera, lapunka paka ere gurdira igotzen da. Antologikoa izango da, gogoa ez zaigu falta, zu bakarrik falta gaituzu. Erosi zure sarrera gure Lasfalini.com webunearen bidez, gure Instagrameko historioen bidez edo azarte. Laster Lasfalinirekin. Komu egunean. Neska ikusiko dugu elkar. Ekainaren batean, erronkarin, anistasuna eta aldbi arrotasuna ospatzen ikusiko dugu elkar erratarroken. Nafarroako Pirinioetan Arratsalde Ibizenko festa ospatzen. Primeran, guk 21:00 joko dugu. Baina festa eta ekintzak izango dira arratsalde osoan. Eta hori guztia Iñigo Di Carino. Komedia aldiaren aurtengo edizioak Gasteizko umorearen jaialdia hartuko du. Eta People aretora eramango gaitu ekainaren 8:00, larunbata, 23:00. Lagunok, goitik eta kuleroak eskuan ditugula itzuliko gara Gasteizera. Sarrerak uentradium.com uegunean eros daitezke, Lasfalini. Kom uegunean edo Instagrameko gure historioen bidez. Lasfalini.com. Eta oraingoz lastanago. Urrengo nagore gore neusen ikusiko dugu elkar. Ez ahaztu Lasfalini.com gure webgunea bisitatzea. Mila esker maitea. Usu handi bat! Nagore gore. Arpidetu gure kanalera. Kareña.